Ara, espermatozoide bat. Noragoa apaburua. Kaguen las trompas de falopio, baina nortu zarete zuen. Zatezki. Nazaio. Polizia linguistikoa. Ja. Eta ze pintatzen duzu zuek zakil baten barruan? Hemen hasten da bizitza. Hemen sortzen da euskalduna. Obulua ernaltzeko baimena lortzeko, zure euskara gaitasuna frogatu behar duzu. Baina prisa daukat! Orgasmora iristen ari dira, eta nire obligazioa. Zure bete beharra aurre euskaldunak ernaltzea da. Ea ba, izen daitzazu ugaltze aparatuaren atalak banan-banan. Zakila potroak eta nik zer dakit. Errepikatu gurekin, semen besikulak. Semen besikulak. Odi deferenteak. Odi diferenteak. Diferenteak ez, deferenteak. Bueno, eta ze diferentzia dago. Home arra. Egon Cowper guruinak. Kope what? Me cago en la próstata. Zergatik ez zoazte neskaren obulora, txapa ematera. Obuluak emeak dira, ikasle finak. Espermatozoideena da eskola porrota. Frakaso eskolarra. Utze joaten. Lehenengoa iritsi behar nahi. Obulo hori fekundatuko dut! Obulo hori fekundatuko dut! Eta erdipurdiko euskaldun bat mundura ekarri? Utzi jozu, total. Zakilaren jabea lehorrean ari da. Erruberarena egiten eskopeta garbitzen, eskua emaztetzat hartu du. Ibiarena egiten, kanpaia jotzen, freskagarriari gasaken. Freskagarri. Masturbatzen ari dela! Ha! Paja! Barkatu baina ez. Nik, bale, euskerazki likolo baina perfectamente dakit, noiz den paja eta noiz polbota hau polbafo bada. Agur! Bai! Deitu, sartu aurretik. Markatu. Cabronazo! Ez da makarraz jori. Ez erraz. Zatzaizki eta natzaio. Beti euskera defendatzeko prest. Zer esaten ari zara? Ez erraz. Bueno, ba, guazen lanera. Bai, hori izango da.